FM. Aspaldiko partez berriz hemen, Nainez Laba Serrano, haupa. Uxue errei gorraiz, kaixo, bizi gara. Bai, bizi gara, bizirik nago, ahotsa hortxe, ala uste dut, baina bizirik ni bai. Oso ongi, bueno, galdetzen izun, ze udako porrak kenduta, inoiz ez gara hainbeste egun egon berria FM argitaratu gabe, oker ez banaiz ez? Zuk kontrolatu dituzu gauzaileko bekien, baina izan daiteke, bai, izan daiteke. Bueno, argituko dugu, ez dakien arentzat. Aurreko saioa, ezinbestean Euskal Herriko lehenbiziko greba feminista orokorari buruzkoa egin genuen, eta gogoi ezin eutxita genbiltzanez, ba, grebaren biharamunean berean argitaratu genuen, abenduaren batean, alegia. Eta hortxe duzu aditzeko, eh? Ba, bada modu bat gainera berriz greba bizitzeko, oroitzeko behintzat, eta gauza hauek podcasten bukaeretan esan ohi dira, baina entzule, berriaren webgunean zein gainerako audio plataformetan gaituzu entzungai, kasi beti, 15ean behin. Eskerrak kasi hori aipatu duzun, ze lastergoaz berri zoporretan, ez? Bai, lastergoaz, baina bueno, hori gero zalduko dugu. Gero, gerokoak. Zu, ongian, eh? Babeitu, gaur hau izanen da nire erantzuna. Txarrak enduta, ondo. Baina hori da zure benetako erantzuna? Edo ez. Bueno, bere izan ziteken, egia esan, baina beste zerbait kontatzeko baliatuko dut. Txarrak enduta ondo, esan dut, eta seguru inori eginen zitzaiola ezaguna, esaldi hori. Inurri elkarteak eginiko kamisetetako batean irakorriko zenuen igual entzule, eta bueno, zuk ere bai, ez? Xue. Bai, eta gainera, bueno, orain dela gutxi izan nuen hor tentazioa, zakitegu berritarako. Opariren bat egiteko, bueno, ikusi hortxe dut, egia esan, pendiente. Baina tira, bai esaldia, bai kamiseta, bai proiektua bera marabila bat dira, eta ez baituzu ezagutzen, ba, gomendatzen dizuet, beren webunean sartzea, eta bide batez, gomendatu nahi dizuet, irakurtzeko berriki berriak Jordin Arnau Inurri Elkarteko kideari eginiko elkarrizketa. Izan ere, minbiziaren lehenbiziko kongresua egin baitzuen elkarteak abenduaren 16an, hau da, pasaren larun batean, Donostiako Tabakaleran. Data pasa zaigu dagoeneko, baina ongi dator jakiteko elkartea zertan den. Urteak daramatzate minbizia duten pertsonak eta hoien ingurukoak laguntzen gaixotasunak berarekin dakarren prozesuan. Dibulgazio lan handia egiten dute eta ikuspuntu feminista eta eraldatzaile batetik egiten dute hori guztia. Jordinak elkarrizketan aipatzen zuenez, minbiziaren inguruko tabuak deseraikin nahi dituzte eta gaixotasuna den bezala bizi, bizitzaren zati bat bezala. Eta Donostiako kongresuan hain zuzen forma eman nahi izan diete haien aldarrikapen, ikuspuntu eta eskaerei. Kongresu pedagogiko bat izan da beraz, hitz egin eta ikuspuntuak partekatzeko. Hortaz, ba, horixe, irakurri eta kuskusiatu. Hori nire gomendioa. Bai, eginen dut, eta gainera, balizko, gonbidatuen zerrendan sartuko dugu Jordin Arnau, bale? Bai, ez dakitagian bazegoen aurretik, baina bestela, bai, apuntatuko dugu. Abi aldiz, hola, ikusiko dugu nabarmenago zerrendan. Eta, orain bai, gomendioak tartetxo batez alboratuko ditugu, gehiago ere baditugu geroko, eh? Baina orain goz, eginen dugu aurrera, ze, aspaldiko partez, kontatuko dugu ze eman duen aktualitateak azken egunotan. Lehenbiziko titularra gustora oskatuko dugu. Nerea Ibarzabal Salegik irabazi du Bizkaiko bertsolari txapelketa bigarrenez. Abenduaren 16an, larun batean, ospatu zen finala eta oholtza gainean inoizko emakume kopuru handiena izan zen. 8-5. Bigarren urtez jarraian, Jon Euria eta Nerea Ibarzabal igaro ziren buruzburukora eta markinarrak jantzi zuen txapela. Eta tira, gaurkoan ez dugu gehiago sakonduko honetan, izanen dugu gaia ganoraz lantzeko aukera, baina bertsolaritzan ere berdintasuna lortzetik urrun dagoen arren larun bateko argazkia ederra izan zen, gauzak nola aldatzen ari diren irudikatu zela esan genezake, ez? Bai, nola aldatzen diren eta bueno, oso argazki polita izan genuen, ez da, ez nuen segitu finala, hori esanen dut hasieratik, baina entzun dudan gehiena da positiboa, argazkia aski diferentia zelako, eta entzuna dut gainera, Oian Aranak berriarako gineko kronikan, inoizko finali goxoena izan zela, ez da? Beitu. Arrazoi askorengatik eta nabarmen duko dugu, por cierto, bueno, Aixain Txaustik badialen doinuarekin bersotan, ez, kantatu izana, ba bueno, nabarmentzeko bat badela. Zoragarria. Bai, eta
berso horretan gainera esaten zuen, uste dute, buruz gari naiz, baina kantatu nahi dut txulita, ez da, bai, hola, bai, bai. Arrosko edo, baina gero, bueno, entzun dio jendeari, arrokeriarik ez, gehiago izan zirela, lastanak eta babesa elkarri beraz, abitu. Bai, ba, ederra. Ederra. Oroar, eta bai. Bueno, esan bezala izanen dugu hastia lasai lantzeko eta patxadaz bai. Gaia, bertxolaritzaren gaia, ze, bueno, emanen du. Bai, bai, eta horrengoz, ba, zorionak mendik enereari, eta noski, ba, baita Bilbo Arenako holtzan kantuan aritu ziren beste guztiei, eta gozatu zenutenei bertan zinetelako, ba, inbidia pixka bat. Baina, bai, bai, bai. Eta tira, gaurko bigarren titularrean zorion mezuekin jarraituko dugu, ez, Uxue? Ba, bai, izan ere, Mariasun Landa idazleak irabazi du berdintasunerako emakunde saria, eta beraz, horregatik, zorionak, ez da? Horixe, zorionak Mariasun berria efemeren izanean. Zorionak eta tira, ba, azalpentsoa ere emanen dugu, badazpada ez da dingelitu esaldi bakarrean, sormenaren bitartez berdintasunari eta emakumen eta nesken duintasunari egin dion ekarpena nabarmendu zuten epaimaikideek eta horregatik egin diote halako aitortza idazleari. Egia da gainera ari esker jaso dituztela batipat aur eta gazteek balio feministekin loturiko hainbat eta hainbat baliabide literaturaren bitartez. Bai, ekitalian bertan ere hori nabarmendu zuten agerraldian eta beitu, sarituak berak esandako hitz batzuk ere baditugu hemen, beraz, entzun. Pentsatzen jarrita, ba, hori besterik ez dute egin. Batetik feminista izan, berez txikitatik konstiente izan nintzen, ze desoreka zeuden, neskata mutilien ardian eta rebelde nintzen eta nolabaiteko bihurri. Eta zeri pixka literatur zalea morratua, gero euskera ikasi nuen, eta hor bideratu zen nire euskera altasuna, nire idazle izateko ametsa, nire feminismo astapen hoietan, eta gero ba zahartu arte, ze azkenean. Zari hauek ere urteekin lotuta daude. Osea, nik entzuten nituen nian augustia esaturen, klaro, oso zarra nahiz eta. Claro, edo zeinek ematen du sekulako agertzen nahiz erala, baina urtziak ere pasa direlako da. Eta dade batekoa anjatu nahiz nun, baita ere eskertzen da. Eskertzen da atzea begira eta sozialki olako aitortza edo goxoa egiten da. Humanoa gera eta goxoa egiten da, bueno, ba, izu, ba, orduan zehozer egin dut bizitza honetan. Hai, zederra, audia. Zehozer egin du bizitza honetan, egin duzu, Mariasun, eta zepolita errebeldia aipatzen duenean, bihurrizatea. Ba, zorionak berriz. Bai, eta jarraitu zazu errebelde eta bihurri, Mariasun. Bale, banik baut beste tituluar bat, baina horretarako, ea, soinu giro pixka bat. Beitu, Gasteiz ez da, oraintxe, irreparatu diot. Bai, Gasteiz da, bai, Gasteizko festak. Eta orain aipatuko dudan gaia, egia esan dagoeneko aipatu izan dugu berria FM-en, baina albistea eguneratzea dagokigu gaur. Audioan aditu duguna, Gorka Ortiz de Urbina da, 2001-etik 2003-ra Zeledon izan dena, eta honako hau kontatu genuen apirilan berria FM-en. Zeledon, emakume bat izateari ateak ireki zion neska eta blusen elkarteak, bada orain, abenduan eman dute azkenik urrengo Zeledonen izena. Eman dute izena, eta entzule ezetz asmatu. Bai, bueno, ez dakizen urritan zen esperotakoa edo esperogabea, baina bai, gizon bat izanen da Zeledon, Iñaki Kerejazu zehazki. Eta argituko dugu, jakina betetzen dituela irizpideak, bada Gasteizko kuadrilla bateko kidea, badaki euskaraz eta gaztelaniaz, baina nola esan, ba, pena pixka bat bai, eman digula. Bai, eta esanen dugu, pena, hartu dugu. Ba, bai, eta uste dut, orduko hartan aipatu genuela, ez, ea ze gertatzen zen, ez ginen bai. Guziz fio, edo, bueno, ikusteko zegoelako, ez da, ze gauza bat da, atea zabaltzea, emakume bat izateaeko aukera hori zabaltzea, eta beste bat da, itxura denez, eta ikusi dugu berriz ere, ate horretako zirrikitu hori zeharkatzea, ez da, eta benetan izatea lehenbiziko aldiz, gizona ez den, Zeledon bat. Ba pena, ba bai. Bai, hori da. Biztan denez, urrengor arte itxoin beharko dugu,
Baina behintzat oraingoan ez da hainbeste itxoen beharko, ze udaberrian onartutako araudi horrek beste berrikuntza bat ere ekarri zuen. Zeledon izateko epeari 5 urteko muga jartzea erabaki zuten kuadrilek. Mitu, zelenago betzagoen muga hori, eta 5 urte, bakasi, lehendakariak bezala, ez da? aukerak eta horiek ere aipatu beharko ditugu, ez? Nahiko nituzke aipatu, nik apuntatuta ekarri ditut, labur-labur, baina, bueno, ari bagara nabarmentzen, Zeledon izan zitekeela emakumea eta ez dela izanen, esanen dugu, 2024an eginen diren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan ere, izan zitezkeela lehendakari gaiak emakumeak, baina ez direla izaten ari. Oraingoz. Hori ala da. Besteak beste EAJak eta EH Bilduk biek eman dituzte azken asteotan bere lehendakari gaien berri, bietan izan dira aldaketak eta kinile askotan emakumeen izenak agertzen ziren arren, ba ez. Azkenean biak dira gizonak. EAJaren izenean Iñigo Urkulluren ordez Imanol Pradales izanen da hautagaia eta EH Bilduren izenean berriz Peio Txandiano hartuko du Arnaldo Otegiren lekukoa. Nik uste aipamena mintzat baiet, merezi zuela, eta behitu egon hauetan gainera, bueno, iragarpen horiek egin diren egunetan Zurina Rodriguezekin ere oroitu naiz, tarteka. Bai, nire oroitu naiz, nola aipatzen zuen, maiatzean, Ego Euskal Herrian izandako hauteskundeen arira, denen ahotan zegoela emakumen kanpaina zela. Orduko hori, mesfidantza aipatzen zuen, eta bueno, begira orain, ez? Zurinek askotan du arrazoia, ez da, mesfidantza hori zerbaitengatik izan bai. Zuen orduan eta zuen orain, eta bai, ikusteko dago nolako izanen dugun orduan, 2024an, gizonen kanpaina hori. Bueno, lasai, 2023an gaude oraindik. Berria FM, Berriako podcasten gisa. Lokalea! Berria FM. Lehen ez, ane, ez ditzut utzi aurreratzen, esan ditzut gero-gerokoak, ez da? Gero izanen genituela gerokoak, baina orain bai, eman abisua. Bai, bueno, lasai, baina bai, komeni da oroitzea hau dela eguberrien aurreko azken Berria FM, edo bestela esan da, 2023ko azken Berria FM. Bai, batematek igual esanen du, ez, ara? Berria FM oporretan. Bueno, hori ez dugu argituko, badazpada, oporretan garen edo ez, baina emisioan behintzat bai, etentxo bat eginen dugu. Bai. Eta zeuxue, gogoz, egu berrietarako? Ba, bueno, berez bai, baina ez estuki egu berriei loturiko gauzen gatik, niri gero eta gutxiago gustatzen zaizkit, egia esan da. Nagi gero eta ondiago amaten didate, baina bueno, ikusiko dugu, nolakoak diren aurtengoak, zu gogoz, edo? Ba, egia esan, aurten harrapatu naute pixkat, bueno, aurten ere, oso azkar pasatu zaitu urtea oroar, eta ba, batean gabonak izatea, ba, ez dakit nireren agia ematen didan edo zer. Baina esanen dut, hola laburpen gisa, gabonetako gauza asko ba, guzti ez dakit, zentzugabeak iruditzen zaizkidala, edo... Argiak bueno, adibidez, edo... Bai, bestea beste argiak, bai, bestea beste. Eta hori, zentzu askotan ba, kontra esankorrak egiten zaizkidala, baina onartu behar dut, niri gustatzen zaizkidala, ba, hori, gertukoekin elkartzeko egunak eta gauak. Niri batzutan gertatzen zaitu ditu. 24 ongi, 25 ongi, 3. Egunerako hasten ez dekatzen. Baina, bueno, denetik, gustatzen zaizkit, baina, bueno, tarteka, kontrasanekin niri ere. Alegia, eguberriak ere, txarrak kenduta ongi daudela, ezta? Da izan daiteke, bai, txarrak kenduta ongi. Eta tirantzule, igual orain hariko zara pentsatzen, ea ez aldugun aski telebista piztu eta bain eta berriz eguberriei buruzko iragarkiak ikusi beharrarekin, markesinetako publizitatearekin, enpresak bidaltzen dituen zorian mezuekin. Pentsatuko dute hori ez da, eta igual pentsatuko dute, bueno, eta zehari dira, Berria FM-koak eguberriei bueltaka ez da. Baina, bueno, lasai, ze aitzakia badugu. Ez gatoz, preseski eguberriak maite ditugun edo gorroto ditugun kontatzera, baizik eta nabarmentzera zenbat korapio burua uste eta arrakala dakartzatzen ez da. Hortaz ez gatoz deus deskubritzera, bai ordea agerian ustera. Bai, ze gauza asko daude bistaratu beharrekoak ez da, edo akaso, bueno, erreparatu beharko genieke gauza askori, eta horretarako ba, galdera erretorikoak egitea bada modu bat ez da. Eta horregatik, bueno, eginen ditugu galdera hauek, erretorikoak, bueno, erantzunak batzuei emanen dizkiegu ez da, entzule, zuk ere akaso baduzu ariketa hori egitea, galdera horiek erantzutea, hasiko naiz. Adibidez, otorduei dagokienez, baditugulako afari eta bazkari eta merendu eta mordoa,
dagoeneko pentsatua duzu gabon gauerako menua? Edo, importanteena dena, nor arduratu da pentsatzeaz? Eta nor arduratuko da batez ere prestatzeaz? Galdera? Zakit erantzutea beharrezkoa den, ere. Ez? Bueno, ba, nik behitu, saio honetan askotan eginen dut, ez duzu jakinen nire izenen, ari naizen, lagun baten izenean, mm-hmm. baina erantzunen dut, ni banintzu ezala. Ba, nor arduratu da planifikatzeaz? Ba, kasu honetan, ama esanen dut. Eta prestatzeaz ere, gehien bat nor arduratuko den? Ba, ama, edo behintzat, emakumeren bat, etxean den emakumeren bat arduratuko da horretaz, beste inor baino goiago. Bai, bai, bai. Nire kasuan ere ala da, noski, eta basaren nuke nahiko gauza orokortua dela. Bai, eta galdera bikoitza egin dut, ze gainera ardura ez da bakarrik adibideak dira, baina ez da bakarrik kroketak prestatzea. Hori ez, edo prestatzea. Baizik eta aurretiaz egin behar diren lan hori ez, ari gara, bueno, pentsatzea zer jarriko dugu mazkaltzeko, mm-hmm. zer jarriko dugu denen gustukoa izan dadin, edo, bueno, gero eta prezioak goratzen ari diren honetan ere, ez da, ba, behitu, ez dakitzen bat, nik ez dakitzen bat demorarekin egiten dituen jendeak erosketak, etxe bakoitzean, bakoitzak bere izanen du, baina hilabete terdi bain lehenago, itxastiak erostera prezioagatik. Mm-hmm. Planifikazioan. Bai, azken finean plater bat prestatzea edo ondoren platera garbitzea ez da zaiena, baizik eta atzetik dagoen kudeaketa eta antolaketa lan guztia. Mm-hmm. Bueno, eta egunean bertako ere, egunean bertan egin behar dena ere, bai. Bai, noski. Eta nik entzun diot baten bati, ja, eske, amak egiten du ze gustatzen zaio. Bueno. Beitu, ni batzutan ere erlaxatzen ez sukaldean. Baina benetan uste duzu, osea, zure amak nahi duela bila bat lehenago igande atxalde oso bat eman frituak prestatzen. Bai, edo egunean bertan guztiak poteoan dauden bitartean mozkortzen oso gustora etxean egon gauzak prestatzen, bai. Ba, ez dut uste. Bai, aurreko ordua jartzen delako izanen den. Bueno, ba hori, horrere galdera, benetan uste duzu? Ba, behitu, erantzun zuk zeuk ez da, zure buruari eta diagnostikatu eta soluzioa eman, jakina. Eta ez bakarriko torduen gainean, iau, nola diogun, nora duratzen da, etxean, olentzer hori edo Mari Domingueri opariak eskatzeaz? Bueno. Beste gai bat da hori. Beste, bai, beste kontu bat. Bitu, honekin lotuta betxikeria bat ekarriko dut, ze, bueno, ustut erakusten duela honen atzean zer dagoen, eta aurrekoan Mikel García Argiako kazetariak testu bat idatzi zuen oparien kontuarekin lotuta, eta hor, azaltzen zuen aurtengo inkesta batek dioela Estatu Batuetako emakumeen erdiak baino gehiagok erosten dutela oparia berentzat ere. Hau da, beste kide guztiena ez ezik eurena ere bai. Eta gero bikotekideari eta semelabei ematen diete ba haieko paritzeko edo horren itxura egiteko. Hori Estatu Batuetako inkesta bat da, baina bueno, ez dut uste hemen oso ezberdina izanen denik. Ongi uste duzu. Ze, nik askotan ikusi dut alakorik eta gainera egia da, eta askotan komentatzen dugu, ez da, eguberriek berekin dakarte, ba, lako konsumismo bat, gehiagikeria bat, ez da, baina, behin hori entzat hartuta, hau da, ez dut diot konforme gomear dugunik, baina, bueno, asko dakigu gehienek egiten dugula akatxori, ez da, gehiagik erosterena. Ba, jake den entzat egonen den oparirik, ba, igual, emakume horrek ere merezidu norbaitek hartze ardura hori, bo sorpresa bat emateko. Bai. Ez? Eta... Baina ez zaie bururatzen, askotan, ez? Edo ez dakit zer oparitu, ez da? Bueno, en fin. Bai, eta gainera hori askotan gertatzen da, enez bakarrikari, bueno, a ber, aurrak txikiak direnean, bai, baina gero askotan, bueno, a ber, nik erosten diuta Mari opari askotan. Bai. Ez? Edo aitek ezakite edo alabari esan, eske nik ez dakit zer nahiko duen amak arduratu zaitezu. Jobar. Bai, askotan izaten da itzakia, ez? Zuko beki dakizu zein den zeintzuk diren bere gustoak edo nik ez dakit, bere, bueno. Bai. Tira. Karga mentala, eta hori ere karga mentala da. Bai, bai, bai. Gusten duzunean ama bat, incluso ilobentzako opariak bilatu beharrean, ba karga eta hori da kartego berriek, sekuelako karga ordan normala. Eta gero beste galdera bat, eskertzen zaion, karga hori guztia, pertsona horri kasu honetan, gehienetan amari, aipatzen ari garen bezala. Ez? Nahiko ikusi zin, esanen nuke pasatzen dela hori ez da. Momentuan eskerrik asko, baina ez dakit gero, gu geuke reparatzen diogun norbaitek hartu dela tarte hori, kezka hori, eta batzutan kezka handia izaten dute gainera. Eta bai, bueno, ardura hori ere, ba nahiko gaizki banatua dugu. Eta gainera, bueno, opariak epatu ditugu, baina
dioguna, ez da, bueno, konsumismoan erortzen garelako, nabarmen, zegertatzen da oparirik egin ezin duten etxeko kideekin. Nola eginen die aurre adibidez, oparirik jaso ez duen aur batek, urrengo guneko elkarrezketei, mm-hmm. eta galderei. Bai. Eta, oza, nik uste eskolako lehenbiziko gunean, pentsatzen dut, aurrek ilusio zartzen dituztela opariak, eta konversazioiek izanen direla oikoenak. Bai, bai. Esan behar nizun, ari nintzen, pentsatzen nitxikian nintzenean, oroitzen naiz, klasean, goberrien ondoren, altuan kontatzen genuela, edo noizbait egin genuela, altuan kontatu beste guztien aurrean, irakasleak eskatuta, zer jaso genuen, ba, olentzeroren gandik. Bai. Eta pentsatzen dut, orain ez dela lakorik eginen, ze igual kontzientzian diago egonen da, edo ez dakit, baina pentsatze, ze suposatu ezaken, ba, hori oparirik jaso ez duen, edo oso opari ba, zakit, txikia jaso duen bai, batentzat. Ez dakit kontzientzia handi hau gadugun, ze horretzen ez gainera behitu, Amaia Egartua kazetariak berrian plazaratu zuen artikulu bat irailan, okerazpa naiz, mm-hmm. eta etzen opariei buruzkoa, baizik eta oporrei buruzkoa. Baina ipatzen zuten nola, ikasturte hasieran ere, hori izaten zen askotan, irakasleek ere bultzatzen zuten elkarrezketa bat bai. Kontatzea, Joa. Ze opor izan dituzun. Eta kontatzen zuen erreportajean Amaiak, buruz ari naiz, baina ba, horrek ere minondiara egiten zuela, ba, akaso baten batek esplikatuko zuelako egona zela Karibean edo yeah. berdin zait Balearretan, eta egonen zelako besteren bat, ba, besterik gabe, ez dena inora joan, ezin zelako, ez ba, da horrelakoak. Eta gainera, bueno, ez bakarrik aurrekin, ez, oparien zari naiz berriz orain, baina Instagram irekitzen baldin baduzue. Yeah. Abenduaren 25 batean. Ja, noa izan den. Ba, esan den ditzun dolakoa den, argazki mordoa, arbolan, eta inguruan opariak, eta badirudi bihurtzen dela hori lehiaketa bat, ia zeinek duen opari gehiago. Baina porrak aipatu dituzu eta antzekoa da, ez? Udan ere ematen du, saretan ez jartzen ez duenak, ez duela bizirik. Bai, gauza bera, bai, bai, eta... Bai, biekin, nik uste paralelismoa aixe egin daitekela, beraz, ba ez dakit, niko mandatuko nuke argazkirik ez jartzea abenduaren 25ean. Edo saretan ez jartzea. Bai, iPhone bat oparitu balin badizute, ba, nahi baduzu kontatu anaiari. Bai. Baina ez duzu zertan eskatu beste norbait mobila ateratzeko mobil berriari amaztia. Osake, mesedez, ez benetan, oso mingarria da, eta alakoak, bai. Ba, bueno, kontuz ibigaite zen ez da. Bai, bai. Eta, bueno, komentatzen ari garen honekin guztiarekin lotuta, aipatu dugu nolakoak izaten diren ortorduen prestaketak, eta nola arduratzen den, eta bar, eta niri beste galdera hau datorkit burura. Nor jaikitzen den maitik afarian edo bazkarian zehar, laterak zerbitzatzera, garbitzera, bueno, aipatu dugu pixkat, ez? Baina, bueno, nor dabil hor lasai-lasai jaten eta edaten, beste azarduratu gabe. Eta gainera hori, aurretiaz planifikatzen da, jakinaz, normalean, ardura hori hartzen duten personek eskatzen dute, ez, utzi dazu niri, hemen esertzen, hori da, non esertzen zorrela, asko zerrezago, hori oso pertinentea hori da. Hori ez nuen pentsatu da, baina bai. Bai, eta ez da bakarrik amatxiru zen diozulea besalki erosoa, ez, mm-hmm. eske igual, osea, bazkari osoan zehar, altxatzeko asmorik izanengo ez duen gizon horrek, edo, bueno, bai, esango bai. Gizon horrek, bueno, esanen du bat, zaitin porta beste eskinean egotea ez da, bueno, eta norne goren da otorda prestatu duen hori, ba, segura eski eskinean, ez lasaitzak edo altxatu barko langostino kartzera, eski, hola da. Begiratuko diot horri, aurten, bai. Eta gian sare sozialetako argazkietan ere. Begiratu non dago nindea segita. Bai, eta nik, honekin, jo, baina hori gainera oso noraltzatzen den gero maila biltzen laguntzera, eta nire familian adibidez, nire aitatxiren kasua kontatuko dut, eta nire aitatxi, bueno, hiltzen ja, baina oso heldua zenean, eta ez dut uste gainera nire aitatxi, osea, ez dut esango matxista etzenik, baina etzen bere garaiko gizonak baina matxistagoa, mm-hmm. uste dut bere garaiaren mm-hmm. semea dela, horrela esaten bai, zaitu ezta, bere belaunaldiaren semea dela, eta ez dut uste bereziki, bueno, bere garaiko gizon bat zen, besterik gabe, eta bukatutakoan, nire aitaren partetik gizon lenguzu guztiak gizonak dira, ni izan ezik, eta niri esaten zidan, galetzen zidan, erderaz, baina lagunduko diozu amatxiri biltzen, eta beste ietzien esaten. Yeah. Eta benetan, ez da, nire aitatxi deabrua zelako, yeah, edo bereziki, baizik eta beste asko eta asko bezalako zelako, eta hori zuelako ikasia. Normaltza zuen, bai. Bai. Jo, ba, esan gura txoa. Bai.
Eta adibide bat da, eta bai, ez naiz ni, milaka gonen dira, nik ez dut aitonik, beraz, ez dut kontatu, baina. Olakoa. Baina tira, bai. Diot normaltzat hartzen dela. Bai, bai, bai. Eta ez, bai. Bueno, ba, beste galdera bat usue, eta hau zuzuenen eginen dizut, naiz eta ez den behar erantzutea, ez baduzu nahi. Baina zuk izan duzu elkarrizketa deserosoren bat, mahaiaren bueltan, eguberrietan. Bai, eguberrietan, eguberriz direnetan, eta oro har bai, familia bilkuretan, ez da. Eta nik, bueno, ez da ontarako ez da joa, baina nik osarreman dut familiarekin, baina zen nahi dut, prinsipio zarreman onona dugun horiekin erizaten direla delakoak. Eta bai, izan ditut. Eta eskotarikoak. Eta eguberrietan areagotzen direla iruditzen zait. Bai. Ze, bueno, esanen nuke oso ohikoak izaten direla solasaldi deserosoak, baten galdera edo komentario inpertinenteak botatzen dituelako, eta bueno, milaka adibide izan daitezke, baina nik zer dakit, okurritzen zait norbaitek galdetzea beste norbaiti noiz joanen den afarira bengoz bikotekide batekin, edo bati gehiegi edo gutxiegi jaten duela leporatu, edo fisikoari buruzko komentarioren bat bota, edo, bueno, janariaren aipatuta, ba, kideren batek ez badu animaliari jaten hori kritikatu, bueno, denetarik ez, eta iruditzen zait, egoera deserosoak sortzen aldirela, baina baita violentoak ere, oso violentoak pertsona batzuentzat. Bai, eta gainera, esanen nuke, horietan mingarria ez dela izaten soilik iruzkin hori, ez da persona batek iruzkin hori egitea, baizik eta iruzkin hori aditu eta inguruko jendeak erakusten duen konplizitatea batzuten. Bai, ze, bueno, ustut batzuetan gatazka ez sortzeagatik edo ez areagotzeagatik isiltzen garela, ez, alakoetan, eta bai, jarretzen dugula. Bai, eta noizbait, seguru nago, ni neu ere izan naitek, naizela markatu horietakoren baten konplize. Bai, bai. Eta nahiago izan duela, bueno, edo naizela usartu iruzkin horri kontra egiten. Eske, oso iruzkin mingarriak egoten dira alakoetan, horrelako hilotua. Ongi patu dituz horiek, bai. Eta gainera, baitu, lengoan komentatzen nuen lagun batekin, galdera hori ia bikotekidea karriko duzu, bueno, bikotekidea gainera seguraski heteronormaren baitan ez da, baina lagun batek esaten zidan, eske gainera, noski, oso normaltzat hartuko genuke bikotekidearekin jotea bazkaltzera, baina lagun bat kartzeko ez diate proposatu inoiz. Yeah. Ez? Eta hori ere, bueno, ba, gizartaren funtzionamenduaren zera horretan eta nik horri enion erreparatua, baina lagun honek esan zian, bueno, orain dela biegun, aipatu nionea saio hontan hau izanen bai, genuela mintzagai. Bai. Arraroa ere izan elitzateke, lagun batekin joatea, bueno, egonen da laguna keran baten bai, dituenik, baina arrabetzatuko ez delako egiten. Hori, normaren, normatik ateratzen den edo zer, egun horietan arraroa bai, ere bada. Bai, bai. Seguru nago nork bere anekdotak dituela, nork bere bizipenak, hobeak edo kerragoak, eta ez zuzen ere horregatik akaso komeni da gehiago ere biltzea Berria FM-en, badugu beste testigantza bat, baina ez bere ahotsean, pertsona horrek ez du hala nahi izan, ez da usartu, eta horrek ere akaso pentsarazi behar liguke zerbait, ze oso esanguratsua da ikustea zenbat kostatzen zaigun familiaz kasu hontan, ba, gaizki edo hitz egitea. Ze, bueno, uki ezina dirudi ez da. Bai, berriz aipatu duzuna gatazkak saiestearen ez da. Azer respetua, errespetu, bai, akasgabea zor diogun ez da, familiari, bai, bai. Alere, esan bezala, pertsona honek mezu idatziz, bidali digu bere impresioa, dieta vegetala du pertsona honek eta horrek ere eman dio aski burua uste, beitu, irakurriko ditut haren hitzak. Ados, animaliarik zapaldu gabe gabonak ospatzeko otorduak ahalik eta vegetalenak izatea proposatu nuen iaz. Familiako kide batzuek ni zaintzeko lan handia egin zuten arren, beste batzuek erresistentzia handia adierazi zuten, batez ere gizonek. Gainera, senide batek esan zuen nahiago zuela arkumeaian nirekin gabonak ospatu baino. Eta beste batek esan zuen indarkeria sustatzen ari nintzela familian debate bat irekitzeagatik. Debekatuta daude gatazkak. Oso fuertea iruditu zait. Bai, batetik, bueno, azken hori nola esan duzu, ane, beste batek esan zuen? Indarkeria sustatzen ari zela familian debate bat irekitzeagatik. Bitu. Nahiko violentoa da erantzun hori, ez da. Kasi personalanek proposatu zuena, bai, bai. Baina, bueno, proposatu zuena ez, eta bai, alako erantzun bat jasotzea. Bai, bai. Eta bai, zematen du guberrietan biltzen garela persona batzuekin maite ditugulako, baina batek jartzen balin badu horren gainetik edo lehenesten balin badu arkumea jatea,
berez maite duen persona horrekin egitea baino, ba, bueno, ba, asko dio horrek ez da. Tambien garria behar du, zure, bueno, berez sarea behar luken familiarren gantik hau jasotzea, ba. Aipatu du, aipatzen du, batzuek zain duzutela, baina bueno, beste iruzkin horiek, ba, pentsatzen mingarriak, izanen ziren berarentzat. Bai, eta pena da, ze batzutan, guberriak izaten dira etxera bueltatzeko garaia, baina bar, persona batzuek, ba, askok, okurritzen zait, ez dute bueltatu nahi, eta egia esan da horrelakoak aditu, eta normala ere ikusten dut, bueltatu nahi ez izatea, ez da, ez dute joan nahi familia bilkura hauetara, otordu hauetara, mila arrazoiak ondaitezke familiarekin negoteko gogorik ez izateko, hau da bat, eta bakoitzak, bueno, baldin baditu jakina, izanen ditu bereak. Baina aldi berean, ze karriko luke ez esatea gainera ezagartzeak. Ez? Azkenean mandatu sozialak apurtzeak beti dakar zama eta erru eta pixu handia, ez? Bai, eta beldurra di genioken ikuste reakzio hori, ezagertzearen ondoko reakzio hori. Baina hala ere egia da badirela eguberriak bakarrik ematen dituztenak ere, hala erabaki dutelako edo hala beharrez, ez dutelako beste aukerarik, eta horietako bat da June Fernandez kazetaria, aurten lehenbiziko aldiz familiari gabe biziko ditu egun hauek, eta bere bizipena kontatu dizkigu, beraz, entzun. Gabonetan bereziki sentitzen dut, familiak eragiten didan ambivalentzia eta desengainua, ez? Osa, desengainua aspalditik dakidalako, ba, jatorrizko familia ez dela niretzat maitasun gune bat, edo babesgune bat, baizik eta hor ikusi ditu dela, bizi izan ditu dela, ba, gatazkak, errepresioa, nire identitatearen ukapena, konfrontazio politiko handia, ez? Zenide matxista, fasista, LGTB-fobiko pila ditu dalako. Gainera, bueno, ba, nire erantzun bat izan zen familia sortzean eronek eta aurten banatu egin naiz. Orduan, ba, izango dira lehen gabon zaharrak bikote barik aspaldiko partez eta ez naiz nire umearekin egongo ez da ere. Orduan, bueno, ba, bai sentitzen dut dezerrotze puntu hori eta hori txarto daramat, baina dena den erabaki dut ba, bakarrik bidaiatzea aurten, horrela estrenatzea 2024a, ba, pizkat aldarrikatzen nire askatasuna, nire identitatea eta ni naizen hori. Bueno, azteko, esanen nuke eskertzekoa dela June Fernandezen ausardia, ze hau kontatu behar da, eta baina publikoki, ez? Bai, hau txea, eta kontatu alako, bueno, alako adjektiboak erabilita, ala sufritzen duelako berak, orduan, bai, eskerrik asko June, eta bueno, sumatzen dute, ze, bueno, alako erabaki hartzeko diogu ausardia, eta ausardia diogu, izan ere, ba, mandatuak hori ez diolako, ez da, diolako hori ez litzatekeela, elitekela normalena, ze pixu hartzen duen familia tradizionalak alako egunetan, ez da, jatorrezko familiak berak dioen bezala, nola den familia instituzio gisa sendotzeko garai bat, hau, datorren hau, eta aldi berean, eta hau agian etxe batzuetan ez da oso esplizitua gaur egun, baina, bueno, kasu batzuetan ze pixu duen erlijioak ere jai hauetan, ez? Eta baten bati, ba, akaso, presente erlijioa, kasu honetan erlijio katolikoa presente izateak, ba, kasu norbaiti ere kontrasanen bat ere eraginen dio. Bai, eta azkenean, ba, tradizioaren pisu horrek guztiak zailtzen du June hartutako erabakiaren antzekoak hartzea eta onartzea eta kontatzea, ez? Eta zilegi da, esanen dugu. Noski, noski, noski. Ba, tira, egia esan nahi nituzke gai honi buruz mintzo diren beste ahots gehiago ere aditu eta badut soluzioa. Bai, ongi etorria emanen diogu gure gaurko gonbidatuari, ez da? Ni desiatzen nago, beraz, bai, Berria FM-era etorri zaigu bizitan Amaia Bazkez, sexologo eta psikologoa, familia gatazketan aditua. Dudari gabe badu zer esana aipatzen ari garen egoerei buruz, ospakizun garaietako familia bilkurei buruz. Beraz, haupa Amaia, ongi etorri. Ongi etorri, eskerrik asko, atzaldeon. Eskerrik asko Amaia. Amaia, zure etxean, gurasoenean edo gaztetan, nork prestatzen zuen afaria gabon gauean? Bueno, ba, garbi, ez da erantzun oso garbia da. Ez, ba, janaria nire amaren kontua zan, nire amaren ardura egia da, gure txan asko ginela, eta lanbanak eta mutil eta nesken artian txikitatik eman zan, superbizitzerako ez da, baina janaria eta gabonen antolaketa eta gauzoiek amaren eskutan zeuden. Beste guztiok, ba, hornitzen genuen, ba, gelditzen zen lana, esan dezagun.
Ez gaitu bat ere harritzen, ez da, erantzun horrek, ez? Ari ginen komentatzen gure artean, eta kasu gehienetan, kasua kasu, baina alaxe zen. Bai, nahiko helduan naiz, eta beste belaunaldi batekoa naiz, eta orduan, ba, garbi zegoen, lan banaketa eta zintzan, eta emakumea, oza, nire amazan, nire mu pribatuaren, familiaren arduraduna, batez ere hori, ez, ba, festenengo, janariaren inguruan, diska gogorra, ez? Gero itxe egingo dut horretaz agian, ez? Mm-hmm. Baina diska gogorra emakumeek eramaten zuten, eta hor egun agian oraindik ere bai. Bai, ala izaten da oro har. Bai. Amaia, Eguberriak tradizioz zuzenki daude loturik erlijio katolikoarekin, eta horrek zuzenean dakar oro har egunotan familia eredu tradizionalaren garrantzia puztea. Horregatik, bai. Esan genezake oro har familiaren idealizazioa bultzatzen dela garai honetan. Edo, bueno, horrek zer, bai. Horrek zer kalte dakar etxeetan? Bai, bitu, gustatuko litzei da ke familiaren inguruan, familiaren eduki edo kontzeptuaren inguruan aritzea, bitu. Uh-huh. Bueno, familia, garbi daukagu, dala, hitzarmen afektibo bat, baina hitzarmen merkantila ere bai, alegia, proiektu afektiboa, gero proiektu ekonomikoa. Baina psikologiatikan abiatuta, gu badakigu familia, gure lehenengo umetoki soziala da, gure garapen psikoafektibo, sexuala eta sozialerako oso garrantzitsua dela. Gizakiok talde pertenentziaren sentimendua edo eraikuntza psikikoa behar dugu. Bai? Orduan, familiak bermatu beharko luke, atekimendu seguru bat talde pertenentzia horretan, lehenengo talde pertenentzia horretatik, bigarren pertenentzi taldera abiatzeko, alegia, lagunak, sozial, oza, gizarteratzeko prozesua. Orduan, hemen zer gertatzen da, ba, atxikimendu seguruak, familia sanoak gutxi existitzen direla. Ez esaten ez, zer izango litzateke familia oso santzu bat, guretzako familia definizioz, gatazka, familiak gatazka ekarri behar du, bestela ez ginateke garatuko pertsonak bezala. Arazoa da, gatazka hoiek ez direla kudeatzen behar bezala. Eta Euskal Herrian, familiak beti mantendu du ohorezko legea edo, eta da, pakea. Eta pakearen izenean, izkutatu egin dira, bertan gertatzen diren istiluak eta konfliktuak. Zer gertatzen zaigu gabonetan? Nik ez, bueno, garbi dago, kultura judio-kristauatik oso urrun gabiltzala, eta nire gustatzen zaite esatea, pixka bat umorez, gabonak familien ospakizunak direla. Gainera, behatzen badugu publizitatea, garbi dago ez, vuelve a casa, vuelve famatu hori, eta bar, eta bar. Orduan, familien ospakizunak direla esango nuke. Hortan, pertsonok, ez, gure familietan, ez, soluzionatu edo resolbitu gabeko istiluak badirudi edo zauri hoiek badirudi ba konpondu ditzakegula gabonetan. Orduan egiten dualako garatzen dualako defensa mekanismo bat eta bueno, ea oraingontan, ez? Ea oraingontan nire zauriak sendatzen diren. Eta orduan idealizazio prozeso bat dago, ez? Oso lagunduta berriro diot komunikabidetatik. Ez nik nahi benetan oso gutxi ikusten dut telebista eta iragarkiak eta bar, baina ikusten ditudanean beti esaten dut. Ez dago eskubiderik gizarte kapitalista honek, ez? Mantentzen dituen kontsumo baloreak eta bar, baina denok nola erortzen gara. Eta azken finean mekanismo psikiko badago, zauriak sendatzeko alegin bat, ez? Baina gero hor dator, ez? Hor dator frustrazioa eta hor dator frustrazioa eta desilusioa. Orduan denok esaten dugu ia lehen bailen pasatzen diren gabonak, ez? Ez nik uste dut familiak gure bizitzan, familia biologikoak, zer gero beste gauzi bati buruz hitz egin ere, baina gure familia biologikoak eduki duen eraginagatik gabonetan galtzen dugu ikuspegia edo perspektiba. Bai, eta esan duzun iruzkin hori, ez da, ea alik lasterren pasatzen den, bueno, seinale txarra, jakina ez da, eta badirudi, esan duzu familien ospakizunak direla, eta hala behar dutela, derrigor, ez da. Gero, askotan aipatzen dugu, lagunak direla aukeratzen den familia, eta bueno, hala da kasu askotan, baina guberrietan ez. Guberrietan
familia, bueno, konbentzional horrekin, ez, biltzera beharturik gaude, eta, bai. Bueno, alere hori, behin eta berriz, istiluak izanik ere, dozauriak izanik ere biztara, behin eta berriz jotzen dugu haien gana, bai. Nahita, batzuetan nahita, jakina, baina nahi gabe, bai. Derrigor. Bai, hori da, bitu, nire lanian psikologa klinikoa naiz, eta familia, ba, noske familia, eta familiaren barruan ematen diren, sortzen diren harremanek izaten dute edo erdigune bat, ez, gure lanean. Gu psikologok asko landu behar dugu familia biologikoarekiko sortzen den dependentzia emozional kutsakorra, gaiztua guretzako. Ez gaiztuak direlako gure gurasoak, edo gure anaiarrebak, edo gure itonamonek, ez. Baizik eta beraiek ere historia badaukate, eta belaunaldiz, nolabait, eredatzen dugu ambiente bat, ez, giro bat, ez genetikoki, baizik eta giroarena. Orduan, gu pazientekin asko landu behar izaten dugu, bueno, mesedez, ba, bueno, lantzen ditugu hareman horiek, eta sarri askotan, dibortzio emozionala izaten dudanean, dependentzia hori, etetea, eta batez ere, komentzitea zauriak, familia askotan gun ditugun zauriak ezin direla sendatu. Ordan gu beti esaten dugu. Pertsonok talde pertenentzi bat behar degulako, tribuaren kontzeptua izugarri gustatzen zait. Ze, tribua da guk hautatzen ditugun harremanak, guk eraiki eta lantzen eta kudeatzen ditugun harremanak dira. Eta sarri askotan harreman hauek ez dute zer ikusirik gure familia biologikoarekin, ezta? Orduan horren aldekoak gara. Nik garbi esango dizut, talde terapia egiten dut ere bai, orduan paziente asko ezagutzen dira eta erabakitzen dute, nik bultzatu eta sarri askotan beraiek elkarrekin gabonak pasatzeko. Eta pasatzen dituzte, bai? Ausartu direnak momentu batetan zorlandu behar dira bi gauza oso importanteak. Ez banaiz joaten, kulpa errudun sentimendua, ze hori oso nolabait zartuta dago gure zainetan, eta erabakitzen badetez joatia, gizarteak eramaten hau bakardadera. Ze, badirudi, festa hoietan ni bakarrik ospatzen baditut, ba, nolabait ez kudeatu behar da bakardade hori, desberdina sentitzarena. Horregatik, kalo, tribu bada, esan dut, ez, ba, nolabait, ba, bueno, nik eduki ditzaket lagunak, ze, kalo, hor ja, arau heteronormatiboarekin sartzen gara. Bai, eta laka guztiz ere, heteronormatiboa ez bada, ze, famili desberdinak daude momentu hontan, baina beti konsideratzen dugu gure muina, ez, ba, seme alabak, ez, ba, bikotekideak, ez, eta zergaitik, ez, ba, bueno, tribuaren barruan ni lagunak ditut, seme alabak dazkate, eta ni beraiekin sortu dezaket beste famili bat, ez, ez da odolekoa, baina nire famili izan daiteke. Dibortzio emozionalaren kontzeptu hori gustatu zait niri, eh? Kasu batzuetan, ez da? Dibortzio emozionalaren premia edo egin behar dugu, ez da? Gero, noski, kontutan hartu behar dugu, gabonetan ematen den euforia. Euforia hori alkolarekin. Ba, mozkortzen garen den bezala, den abizen bat maite zaitu da, edo den hogea tintxuak, baina gero ez da hori egertatzen, ez? Orduan, euforia hori ere kontutan hartu behar dugu. Amaia, eta izaten diren gatazka hauetan, izan daitezken eta izaten diren eztabaida hauetan guztietan, edo zaurien kudeaketan aipatzen zenuenez, zure ustez, generoaren aldagaiak ze pisu dualakoetan, zein dira joerak? Ez da, gatazka horietako, bueno, jokabide diferenteak ikusiko dira, eta kaso neurri batean, batzuetan behintzat, genero aldagaiak ekaso izanen du ikustekorik, ez da? Bitu, ni generoaren inguruan, esan behar dut, ez, gainera familia, familia da espazio, nolabait, espazio intimoa, espazio publikoa ez dena, ez? Eta hor beste arau batzuk ematen dira, ez? Espazio publikoan esan dezakegu, ba, emakumeok ari galdela, konkistak egiten, bai? Espazio ere muortan, familiaren espazio pribatuan deitzen diogun hortan, lan banaketetan, nik esango nuke, ba, aldaketak ikusten hasia garela. Baina lehen esan dudan bezala, eta ni dazkate hemen konsultan emakume gazteak, gazteak, ni baino
askoz ez gazteagoak, familiak osatzen ari direnak eta bar. Eta berdin zait inpuso bikote homosexualak, bikote, oza, aukera sexual desberdinetan, rolak ere oso markatuta daudela. Eta emakumeok eramaten degula familiaren eta etxeko antolamendua. Dizka gorean esan nahi dut, ba, azken finean ez, ba, antolakuntza gure eskutan dago. Eta janeriaren inguruan hitz egin behar baldin badugu, bitu, janeria oso lotuta dago elikatze emozionalarekin ere bai. Eta amek hasieratikan nolabait ardura hori hartzen dugu, ez? Elikatze organikoa esan dezagun, baina elikatze afektiboa ere bai. Eta elikadura emakumeen eskutan dago. Eta agonetan, nik nire inguruan eta konsultan entzuten dudana, oraindikan emakumeak dira nolabait horretaz arduratzen direnak. Orduan, asko markatzen da nire ustez Gabonetan generoaren eta nolabait patriarkadoak edo erakutsi diguna, ez? Asko nabarmentzen da. Nik oso kritikoa naiz. Janaria aipatu duzu, Amaia, eta egunotan, jakina denez, familia bilkura hauetan otorduek toki handia hartzen dute. Beraz, nola eragin dezakete egun hauetako otorduek janariarekin edota haien gorputzaren itxurarekin orokorrean harreman gatazkatsua duten pertsonengan? Hori da. Ba, betu, gaia oso interesgarria da. Zergaiti, bueno, alde batetik anez, ba, janariaren inguruan kontsumo itzela egoten dalako, ez? Hori alde batetik. Eta bestetik an, kontrasan potente batean erortzen gara. Ez gut denok, oza, ez naiz luzatuko horretan, ez? Badakigu gorputz estetikak momentu honetan zen olako garrantzia daukan, ze eredu, edertasun ereduak dauden, ez? Eta oso bitxia izaten da, ze, bora, mendo asko pazienteak problema horrekin, eta asko sufritzen dute, bai? Dero, karo, kriston janari pila dago, gozoa, ez dakit, denetatik, ez? Baina gero oso bitxia da, ze komunikabide aldetikan ere bai, badirudi eta denok, gure buruari baimena ematen diogula egun horietan, asko jateko, bai? Baina horrengo egunean, jaurtarri jazten danean, berri jazten da, orain dieten garaia da, ez da? Pentsatzen zuzue, ze faltzukeria, ez? Eta orduan, karo, jendeak sufritzen duela, bai asko jaten duenak, eta bai gutxi jaten duenak, edo arazoak dituenak. Baina, badirudi, ez dakigula, hori nik uste dut Euskal Herrian, ez dakit, bueno, beste herrietan ere bai, baina Euskal Herrian ez dakigu egoten familia bat edo kuadrilla bat, ez bada janariaren inguruan eta alkolaren inguruan. Agian hori beste ez tabai da bada, ez? Baina Gabonetan, dana da, hiperdimentsionatua, ulertzen, dana hiper da. Eta modu orokorrago batean, agian esan ganezake, kanonetatik at dauden pertsonentzat bereziki desorosoak eta violentoak izan daitezkela bilkura hauek, ez da, Amaia? Bai, ez azken finean, pentsatzen zu, oza, naiz eta saiatzen garen, eta, bueno, nik uste familia batzuk ere saiatzen dira, hori guztiena onartzen, daukagun eredua da, familia, heterosexuala, monogamoa, nuklearra, bai? Orduan, eredu hori oraindik hor dago. Horregatik agian familiaren kontzeptuari beste vuelta bat eman behar diogu, ezta? Baina bai, garbi dago. Eta bakardadeak, eta iniz baino gehiago desberdintasun edo desberdina sentitzen denak iniz baino gehiago sufritu dezake. Bai. Baina, hala ere, aipatu dugu arestian, ez da, sufritu dezake hoi baino gehiago alako bilkuretan, baina joan egiten da, jende asko, hala beharrez, batez ere, aipatu duzunagatik, ba, ez joateagatik ez sentitzeko ez errurik, ez bakardade, sufrimendurik, eta joan joaten da, eta iruditzen zaigu behintzat, ez dakit alako familia itzorduak ezote diren kontra esanez beteriko uneak, ez da, nik akaso nahiago nuke persona hoiekin ez bildu, joanen naiz, batetik utxez egiteko amatxiri. Ez da din, tristatu, ama, esenditzeko gero aurpegiratzerik, ez da, kontra esan ez betetako momentuak gira? Ba, niretako, bai, gauza bada hori, horregatik, dira, nola bet, kontra esanak, dira,
alde batetik, ni sentitzen dudana, bai? Eta nire buruari leiala izatea zer suposatuko lidaken, baina daukagun prezioa. Eta, bueno, gara, amatxi bizi bada, amama, edo aitite, edo, bizi badira, gara, austea, familiaren legea oso gogorra da, oso gogorra da. Eta orduan, ba, oi da, normalean bizitzen dugun kontra esana hause da, ez? Nik nahi nukena, nahi nukena, eta egin behar dudanaren artean, familiarekiko leialtasuna mantentzea batik. Eta hemen, hau da kontzeptu oso importantea, familiari leialtasuna zor diot. Eta horregatik hitz egiten nuen lehen dibortze emozionalari buruz, ez? Ez diogu ez zor, ez? Ezan nahi dut, ongi bagaude fenomeno mundiala, baina ez bagaude ongi, eta behin eta berriro saiatzen bagara, ez? Ba, ongi egoten, ze, bueno, bintzat, hemen lantzen duguna da, bide desberdinak, ez? Ondo egoteko, komunikatzeko, baina ikusten badezu ez, ez? Baina, karo, leialtasunaren kontzeptua izugarria da. Horrendik, oso, pisu ondila daka, hortik handatoz gero, kulpak, edo bakarra de sentimenduak. Bueno, ba, amaitzen jateko, amaia, eguberriak alik eta goxoen hartzeko, zer gomendatuko zenuke? Abitu, nik jendeari eskatuko nioke ausardia. Ausardia. Eta esango nioke, bueno, zuen familia, gozo bazaudete, juzgatuak ez bagara, edes bazarete, eta onarpen bat baldin badago, ba, fenomeno ospatu familien egun hauek, ez? Baina bestela ausardia izan, eta denok sortu dugu, gehienok sortu dugu tribu bat, gure tribua. Eta nik esango nuke, bausartzeko gure tribuarekin ospatzeko. Zakite, hogeita lauta, hogeita bost, baina urte zarrari nik energetikoki garrantzia ematen diot. Eta uste dut urte zarra, hasi behar degula benetan, maitasun kokapen batetan. Maite gaituzten pertsonekin, maite ditugun pertsonekin, eta hori aholkatuko nuke. Ba, amaia, pasa ditzazula kai zoriontsuak nahi duzun tribu horrekin, eta batez ere, has dezazula urtea beraz tribu horrekin, maite duzun horiekin. Eskerrik asko tartenengatik, amaia. Ba, zuei aukera mateagatik. Mi esker, amaia, besarkada bat. Familia eredu tradizionalak ausitan jartzeko eta tribuak osatzen jarraitzeko, egin berria launa. Ba, urte honetan 16. eta azken aldiz agurresateko ordua heldu da. Bai, pasa eguberri on entzule, ongi inguratu zaitez, disfrutatzen saiatu eta tradizioak traizionatzeko indarra eta gogoa badituzu, ba aurrera eta bibazu. Eta aldiz, ez baduzu korrontaren aurka egiteko gogorik, ba animo asko eguberrietako unen gazigozo guzietarako, gozatu albeste eta besarkada estu bat zuretzako. Hori da. Gu 2024an bueltan izanen gara berriz, Euskal Herria Irratiko estudioetatik aktualitateari eta inguruari ikuspegi feministarekin begiratzen jarraitzeko, eta zuek ere bueltan hor espero zaituztegu, eh? Ba, 2024 esan, eh? Eta kostako zaitoitzea, ja. Ja, nire ere bai, arraro egin zait. Baina, bueno, eginen dugu. Eginen dugu. Mila esker entzule. Aio. Aio.